Ezagutzen ditugun kasuak eta lehen aipatu duen bezala, mendi izoztuaren goialdean daudenak dira. Badakigu hainbat kasu oraindik ez direla salatzen, naiz eta honetan ere aurrera pausak eman. Uste dut funtsezkoa dela biktimak diren horiek edo indarkeriari aurre egin nahi dieten emakume horiek konfiantza nabaritzea, ez? Eta babesa alde batetik gizarteen aldetik, nik uste dut azkenengo urteetan arlo horretan izugarrizko aldaketa bat egon dela. Egia da tolerantzia 0 puntu horretara heltzeko oraindik asko faltetan dela, baina hor alde nabarmen bat egon da eta hori benetan funtsezkoa da biktimak salatzen ausartzeko. Eta gero noski, instituzioen aldetik, lanean jarraitu behar dugu, emakumeengan konfiantza hori sortarazteko, lortzeko, eta profesionalen esku jartzeko euren kasuak, eta erantzun egokiak eman alizateko irtenbide, zirkulo horretatik irten alizateko, ezta?